Kaixo, hemen daukagu beste ekuazio bat, baina kasu honetan nahiko erraza daukago hasieran ez dago biderkadurarik burutzeko. Orduan, lehengo egin behar duguna da, MKT, zatitzaile komuna, lanetan ipini, eta MKT 3 eta 5 artekoa 15 dugu. Orain 15 zati 5 eginez, 3 ematen du, beraz, parentesiarekin ekizken 3 hori ipinita, bider 3 biderkatuko dugu gero. Egin daiteke zuzenian ere pauso hau. 15 zati 3 5, bider ekiz gehi bat, eta 15 zati bat, hemen dagoen zatitzailea, ez da ikusten, badakizu, 15 da, beraz, 15 bider 2. Orain, agertu diren biderkadurak burutzen ditugu, 5 ekiz gehi 5, zati 15, ken, 30, zati 15. Orain, marra bakarra ipintzen dugu, 15 lehengo eta bigarren atalean, begiratu, hemen minus bat dagoela, eta horrek, ondoren datorrenaren ikurra aldatu ingo duela. Lehengo zatiki algebraikoan ez dago aldaketarik egiteko, bigarren zatiki algebraiko honetan ere ez, eta hemen ken 30 ipini behar dugu. Bukatzen dugu antzekoen artean eragiketak egiten, 3 ekiz ken 9, eta bigarren atal honetan 5 ken 30, ken 25 ipintzen dugu. Ken 25. Atal biak bardinak direnez, biak 15ekin biderkatuta bardin emango dute. Orduan 15 zatitzailea desagertzen da. Honekin geratzen den ekuazioa, zatitzaile bakoa, da hau. Nahi baditugu ekizak adibidez eskuineko atalian agertzea, egin behar duguna da, minus 25 hori desagertarazteko, gehi 25 atal bietan. Honekin, geratzen dana, da 3 ekiz, minus 9 gehi 25, hemen daukaguna, gehi 16, berdin, 5 ekiz. Esan dugu, ekizak eskuineko atalian nahi dugu zelauki. Orduan, hemendik minus 3 ekiz hau desagertarazteko, hemen ipintzen dugu, minus 3 ekiz, eta honekin, ia bukatzen dugu, 16 lehengo atalean, eta bigarren atalian 2 ekiz. Atal biak birekin zatituz, ekiz guztiz azke geratzeko, geratzen da azken emaitza. Azken emaitza, ekiz berdin 8 izanik.